azaroan Iruñeko Jarauta kalean etxebizitza bloke sozialista aurkeztu genuen, izan ere bueno, egun batzuk lehenago hainbat familia eta pertsona bertan sartu ziren eta sindikatu sozialistarekin harremanetan jarri ziren, ba, etxea atontzeko eta etxearen defentsa antolatzeko. Egun horretan deitu genuen auzolanera, udaltzainak agertu ziren eta bueno, hortik aurrera gertatu zena nahikoa ezaguna da. Bost eguneko setio egoeraren ondoren, bueno, etxebizitzak banan-banan etxegabetzen joan ziren, eta azkenean ba, guztiak ustutzea lortu zuten, ez dakigun ondik atera zuten agindu baten bidez, ez? Eta, bueno, momentuan salatu genuen etxegabetze hauek ilegalak izan zirela, inolako epaiketarik ezen egon, desokupazio enpresen antzera jardun zuen Iruñeko udalak, eta, bueno, eta hainbat familia eta pertsona ba, kale gorrian utzi zituen haien alternatibetaz kezkatu gabe. Etxebizitza hauek Iruñeko udalaren jabetzakoak dira, zehazki hago esateko Pamplona Zentro Historiko Udal enpresaren jabetzakoak. Eta bueno, ikusten dugu hainbat familia eta pertsona etxegabetzearekin nahikoa ez eta udalak elkartasuna kriminalizatzeko autua ere egin duela, ez? Hau da, errepresioaren bideari ere ekin dio. Zentzu horretan, bueno, hemen bildu gara elkartasuna adierazteko auzipetu dituzten bost pertsonei, arbitrarioki auzipetu dituzten bost pertsonei, ze bueno, hainbat eta hainbat identifikatu egon ziren egun haietan, baina erabaki dute ba, bost pertsona hauen aurkako salaketa jartzea. Ba hori, egun haietan sindikatuaren ekimenari ba, elkartasuna adierazteagatik eta laguntzera joateagatik. Beraz, bueno, hemen salatu nahi izan duguna auzipetuei elkartasuna adierazteaz gain, salatu nahi izan dugu Iruñeko udalak honetan guztian duen ardura, ez? Hau izan zen UPN-ek, azaroan udal gobernuaren agintea zuen UPN-ek martxan jarritako astakeria bat, haien erabaki politikoen fruitua izan zen, ez? Hau da, ezitzaien komeni etxebizitza bloke okupatu bat izatea aldezarrean eta familia batzuk zeudenez ba, horrela legez kanpo eta epaiketarik gabe blokea ustutzea erabaki zuten eta horrekin nahikoa ez, ta, esan bezala ez, elkartasuna kriminalizatzeko autua egin zuten eskarmentu edo mendeku gisa. Baina gaur egungo udal gobernuak EH Bildu kontigo zurekin geroa bai eta bueno, PSN-rekin babesarekin osatzen duten udal gobernu horrek erabaki du haien ekintzekin UPN-ren erabaki politiko hauek babestea, ez? Zergatik? Ba, epaiketarekin aurrera jarraitzea erabaki duelako, nahiz eta haien eskuan egon den salaketak atzera botatzeko aukera hori eta guk hala helarazi diegu ba, izan ditugun harremanetan. Beraz, bueno, hemen egun hauetan salatu dugun moduan eta gaur horretan ere gure burua berresten dugun moduan agerian geratzen dena da alderdi instituzional guztiek bat egiten dutela, ez? Kasu honetan jabetzaren defentsan eta elkartasuna kriminalizatzen. Nahiago izaten dute haien jabetzako etxebizitzak utxik mantentzea etxebizitzaren negozioari funtzionalak izateko eta ba ez hori bakarrik, ez? Horren aurka egiten dugunon eta etxebizitzarako sarbide unibertsalaren alde egiten dugunon aurka ba, errepresioa erabiltzen dute. Kasu honetan gainera, are larriagoa dena. Ez dituzte bakarrik bueno, etxerik gabe ez, hainbat pertsona utzi eta haien aurka jardun epaiketari gabe eta bar, baizik eta babes adieraztera gerturatu ziren pertsonak sartu dituzte muntai polizial honetan. Eta bueno, ja amaitzeko, ba, guk horren aurrean jarraituko dugu horrelako errepresio kasuak salatzen, izan eskuineko zein ezkerreko alderdiek martxan jartzen dituztenak, jarraituko dugu etxebizitzarako sarbide unibertsalaren alde egiten eta ba, instituzioen fartsaren aurrean eta promesa faltsuen aurrean ba, independienteki antolatzen eta ba, gure ekarpena egiten, bueno, guk deitzen dioguna langile boteran eraikuntzari edo instituzioetatik kanpoko antolakuntza horren eraikuntzari. Eta bueno, bukatu nahi goko genuke esaten, ba, kontzentrazioa edo elkarretaratze honen leloa ez jarri duguna dela Iruñeko udalari esaten diogula, azaroan esan genion moduan UPN agintean zegoenean oraingo udal gobernuari ba, elkartasunaren kriminalizatzaileak izaten ari direla jabetzaren defentsan. Eta bueno, horri aurre egiten jarraituko dugula. Zapetu.